lesamarrok. Dakizuenez, lesamako jaiek berton dekoguz. Horretarako, jai batzordeko kideak urte osoan zehar lantalan ibili direz gutzako jaiek preparetan. Beraz, gaurkoan, eurek prestatu daben programa ezagutzera goaz. Aurton be, jaieri hasiera emoteko itura bihurtu dan mozorro jaitziera eukingo dugu. Bai horren Ander berri emaiak emongo dozku. Kaixo Ainoa, hemen nago, Lezamako herrian eta azken urteetan bezala jaiak mozorro jaitxerarekin batera hasiko dira. Aurtengo gaia publizitatea da eta mozorro jaitxera plazan bukatuko da. Ondoren, ekidazu abesbatzak, pregoia eta txupina botako du jaiei hasiera ofiziala emateko. Gogoratu, apuntatzeko azkenengo eguna iraiak 6 izango dela. Animatu eta parte hartu. Eskerrik asko, Ander. Oin, aurtengo berrikuntzetako baten berri Asierrek emongo dozku. Hau Ainoa, aurtengo Lezamako jaiek berrikuntza bat dakarte. Zapatu eguerdia girotzeko asmotan, jai batzordeak tortilla txapelketa bat antolatu du. Izen ematea egunean bertan egin halko da. Eta hoberenentzako sariak egongo dira. Beraz, badakizue, iraiak 8 zita bat duzue Lezamako plazan, Lezaman badagoela sukaldari harrobia erakusteko. Mila esker, Asier. Dakizuenez, Lezaman beti saiatzen direz jai batzordeko kideak talde honak ekarten, kontzertu honak, berritzaileak, anitzak eta puntako taldeak. Aurton, talde lokalatatik, bertokoetatik, estatu mailakoetara eman da saltoa. Ezagutu daiguzen. Aurten ETS-koak iraiaren 8an Lezamako jaietan egongo gara. Hau pasuek. Papaikia! Muy buenas, soy Raiden y os informo, os aviso, os anuncio que el próximo 8 de septiembre estaremos en Lezama, en el Festival Lezamaco. Tengo muchísimas ganas de veros allí, es la última fecha que hacemos en País Vasco, así que espero que lo abracen y que lo disfruten casi tanto como nosotros. Chao. Chicas, chicos, tenemos una cita con vosotros en Lezama. El 8 de septiembre vamos a estar junto a ETS y Raiden. ¡Adi cuadrilla! Iraiak 8, Lezaman, oso erromeria, zuzenean! Peña, iraiak 7an Lezamako festatan jotze deu, eta han ikusi nahi dituzteu. Apai, somos José Chupiperra, Ganderri Rock Band. Estaremos el 7 de septiembre en Jaias de Lezama y ahí nos vemos, echamos un buen rato. Venga, un placer, apai. Bueno, iraiaren 7an... ¿Qué pasa? ¿Por qué gritas, tío? ¿Pero por qué gritas? Lezaman. Para que suena bien, tío. Joder. Vale, Torri. Venga, Torri. Agurtu. Agurtu, cámara. Bai, Aitortxu falta. Venga, hauz Bilbon, manejaiakin, amen. Eta bueno, esatea aurrengo iraiak 7 ostirala zuegaz ongarean Lezaman. Egurre ematen, heavy metal! Beste barik, gogoratu, jai batzordeko kideek, jaiak herritik eta herriarentzat egiten da bezala, eta Lezaman ez direzela eraso sexistak onartuko. Ondo paseu!